kastinera noa. Eta zer esan behar duzu kastinera? Agur! Vale. Ostras, itxita dago. Amari dituko diot. Ama, kastinera berandu iritsi naiz. Bueno, hurrengoan izango da. Lagunak etorri dira. Agur! Kaixo, Naroa, lortu aldezu. Ez dut lortu, berandu iritsi naiz kastinera. Lasai hurrengoan. Telefonoa deikari da. Naroa, etorriko zara bihar kastinera? Ostras!